Urtero bezala 100 lagun, mendizale eta atletismozale bildu dira Gernikan, harin atletismo taldeak eta goizale menditaldeak Gernikako udal patronatuaren babesarekin antolatutako Abisadan kirol festa ospatzeko. Abisadan lasterketaren 6. edizio honetan, eguraldia lagun izan dute parte hartzaileek. Goiz osoan zehar, 4 lasterketa eta martxa desberdin ospatu dira. Lehenengoa eta luzeena goizeko 9etan hasitako 4 orduko mendi martxa izan da. 2. mendi martxa 2 ordukoa goizeko 11etan hasi da. Mendiko ibilaldietako parte hartzaileak helmugara iritsi bitartean egin dira atletismo lasterketak, 4 kilometrokoa bata eta 5 metroko familia lasterketa bestea. Ohitura legez, askotariko kirolariek hartu dute parte, bai profesionalek, bai veteranoek eta baita ume txikitzuek ere. Giro apartean igaro dute guztiek goiza.